Maian jarri zanean, ekarri zizkioten janaririk ederrenak eta sabela berotzeko, katilu bete ardo berotu eta zirakiana. Hurbildu zuenean Espainetara, erre zizkion ardo irakitan zegoenak eta txut esanik, hasi zen ardo gorituari putz egiten. Pasekusan hau abere zatarrak eta diotza gizonari. Hau zer da? Gauza desberdin bi dakusta zugan. Aho batekin berotu zenituen armasa emandako eskuzabelak, eta aho berarekin puska eta puska ostu nahi duzu ardo beroa. Gizon okerra zara zu, bi aldetara egiten duzuna, eta bihotz tolestuaren jabea. Ez dut nik nire etxean eduki nahi zu bezalako gizonik. Zoaz bada nahi duzun lekura eta etorri zaren bidetik. Ipuin honek harrapatzen ditu bihotz eta aho biko gizonak atzetik saldu eta aurretik aurpegi ona daukatenak. Ez da ez barre egiteko aurpegi bi edukitzea. Batez bakea saltzea, besteaz auzi ematea.